Izugarrizko gogoa neukan bideo hau egiteko, behingoagatik egin dut. Ikusten duzue, paiazo mozorroaz gain, makillaia oso garrantzitsua dela, ez? Ikusten duzute ze ondo makillatuta joan behar dan, eta ez kakanaste bat egin, noski. Oso erresa da, nik behintzat era erresean egin dut, erakutsiko dizkizuet gaina ze produktu erabili ditudan, eta paiazo makillaia nola egin, erakutsiko dizuet. Ikusi eta ikasi. Agur! Paiazo makillaia egiteko ez da gehiegi behar. Hasteko behar duguna, makillaia hau, Laukron markakoa da. Asko zentratu behar gera, bai lepoan, baita arpegien txoko guztietan ere, hauetan adibidez, kopetatikan, belarri ondoko txoko guztiak ondo estali. Bueno, makillaiarekin jarraituko dugu ze horrela txuri-txurin oso itxus ikusten den ere burua. Jarraitzeko ze egingo dugu orain? Argizezko pinturak. Hau berdea da, konkretuki, baina kolore pilo bat daude. Argizaia hauek, hotzak balin badaude ez dute oso ondo pintatzen, hori ere egia da. Eta hotzak balin badakazute, metxero txiskero batekin pixka bat eman eta nahikoa da. Paiazo makillaia ez dago bat konkretua, hau da ona eta horrela ez, eta bar. Paiazo makillai pila bat ezagutzen dira, Euskal Herrian asko ikusi izan ditugu. Gainea paiazoen barruan, milaka aukera daude ez, Halloween antzekoak, paiazo chic, paiazo rockeroak, paiazo beldurgarriak daude, paiazo infantilagoak. Bueno, guke bat asmatuko dugu, paiazo maitanea eta listo. Ze ondo. Super ondo margotzen du, egia esan oso biguna da eta ze ondo margotzen duen, mesedez ondo. Urrengo pausua, kolore gorria. Espainiak egingo ditugu, nahi pila eta izugarri gustatzen zait. Sephorak badauka marka bat, bereziki marka blanka edo behiena dana, joia da, egun guztian, naiz eta jan, eran, txiklea jan, musuak eman, ez da kentzen, benetan esaten dizuet, ez dela kentzen, marabila bada, benetan izugarri gustatzen zait, oso garrantzitsua da produktu hauen nondik norakoak azaltzea, izan ere, produktu batetik bestera, dagoen diferentzia ikaragarria da. Orain ja, utxune guztiak beteta ditugunean, nik uste dut behar izaten dela delineatzea. Nik horretarako eyelinerra dakat. Nik konkretuki erabiltzen duten hau da, L'Orealekoa, baina egia esan edozein markak dauka gaur egun eyeliner oso ona. Egin dugun mantxa hori edo definitu, eta ondoren ere Espainietakoa ere definitu. Azkenik, nik ezin dut kalera atera rimmelik gabe, rimmel pixka bat botako dugu. Orain azkeneko tokea falta da.
da makillaia. Eskerrik asko, denoi, bideo ikusteagatik. Eta espero dut zehoz ikasi izana, espero dut bintzat disfrutatu izana, eta eskerrik asko, eta horrengo bideo arte, agur!